Txanogorritxu. Bazen behin, baso urrun batean, mundu guztia txanogorritxu bezala ezagutzen zuten neska ederra bizi zen. Bere amak, txanogorri bat oparitu zionetik, soinean baitzeran non noiz. Egun batean, bere amak amonari bisita egitera joan behar zuela esan zion, gaixorik baitzegoen. Amonaren etxea, basoaren bestaldean zegoen, eta amak eginiko janaria saski batean eraman behar zion txanogorritxuk. Bere amak esan zion, txanogorritxu, ez hitz egin ez ezagunekin, eta ez zeharkatu basoa oso arriskutsua baita. Txanogorritxuk, bere amonarentzako janari gozoz beteriko saskia hartu, bere txanoa jantzi eta basorantz abiatu zen. Amonaren etxerantzko bidea egiten hasi zen, amaren aholkuak ahaztuz, eta basoa zeharkatzen ari zelarik, amonarentzat lorezorta polit bat jasotzea bururatu zitzaion, eta horrela, basoko animaliak ere agurtu ahal izango zituen. Bapatean, zuhaitz baten atzean ezkutaturik zegoen otsoa agertu zen. Egunon, txanogorritxu, nora zoaz hain polita? Amamaren etxean noa, amama ikustera basoaren bestaldera. Tarta, fruituak eta eztia daramatzat berarentzat. Agur, otso jauna. Agur, txanogorritxu. Otsoa, korrika hasi zen txanogorritxu baino lehen heltzeko amonaren etxera. Hara heltzean, amonak txanogorritxu zela pentsatuz atea ireki zuen. Baina honen ordez, otsoa saldu zen eta amona jan egin zuen. Otsoak, azpiko gona eta lo egiteko txanoa jantzi eta ohean sartu zen txanogorritxu noiz etortzeko zain. Basosoa gurutzatu ondoren eta lorezorta handi eta polit bat hartu eta gero, txanogorritxu amamaren etxera heldu zen. Etxera sartu eta amaren ohera alboratu zenean, oso arraro ikusi zuen txanogorritxuk bere amama. Honengatik galdetu egin zion. Amonatxo, amonatxo, zer nolako begi handiak dituzun? Amonaren ahotsa jarriz, erantzun egin zion. Zuko beto ikusteko laztana. Amonatxo, amonatxo, zer nolako belarri handiak dituzun? Esan zuen mesfidati berriro txanogorritxuk. Zuko beto entzuteko laztana. Erantzun zion otsoak. Amonatxo, amonatxo, zer nolako sudur handia duzun? Zuko beto usaintzeko laztana. Amonatxo, amonatxo, zer nolako hau handia duzun? Zuko beto jateko! Eta hau esan bezain laster, otsoak salto bat eman eta txanogorritxu jan egin zuen. Otsoa, otoruntza horren ostean, lo gelditu zen amonaren ohean. Txanogorritxu eta bere amona oihuka ziren laguntza eske. Bere garraziak, amonaren etxeko ingurunetik zebilen aizkolari batek entzun zituen. Honek korrika zen etxerantz. Bere aizkora kontu handiz erabiliz, otsoaren sabela ireki eta txanogorritxu eta amonatxoa salbatu zituen. Otso maltxurra zigortzeko, sabelean harri koskorrak sartu zion aizkolariak. Otsoa esnatu zenean, egarritan zegoen, eta hurbil zegoen putzu batera joan zen ura edatera. Sabelean zeuzkan harriak putzura jauztera eragin zizkioten, eta ez zen inoiz handik ateratzeko gai izan. Inork ez zuen inoiz otso maltxurraz kezkatu beharrik, eta txanogorritxuk, bere amonari indartsu besarkatuz, bere amaren aholkuak ez zituela inoiz gehiagotan ahaztuko agindu zion. Eta zoriontsu bizi izan ziren basoan, otsoaren kezka barik.